Aztertu funtzioaren jarraitasuna. Kasu honetan ematen digute funtzio baten adierazpen grafikoa eta aztertuko dugu funtzioen jarraitasuna. Ikusten dugun bezala, hau da minus lau puntua, x minus lau, minus infinitotik minus lauea beti jarraia da, baina minus lau puntuan jauzi bat du, salto bat du. Minus lautik batea ere jarraia da, baina batetik bira ez dago definituta, dago nolabaiteko zulo bat. Eta bitik plus infinitora berriro jarraia da. Hau da, funtzioa jarraia da, puntu guztietan ken minus lau puntuan eta ken tarte batian batetik bira. Hau da, zuzen guztian, puntu guztietan minus lau kenduta eta tarte hau kenduta. Konturatu hau dela puntu bat, minus lau, eta beste hau da tarte bat, tarte irekia. Ariketak ez digu eskatzen, baino horrela eta guztiz ere kalkulatuko du funtzio honen eremua edo izate eremua. Nun dago definituta funtzioa, ze x-entzat? Bueno, hemen ikusten baldin baduzue minus infinitotik minus lauea beti dago definituta, hau da, tarte hontan, tarte infinito hontan dauden x guztietarako i existitzen da. X, hain zuzen ere, minus lau denean, funtzioa ere existitzen da. Zeta x minus lau denean, funtzioa da bat. Beraz, funtzioa naiz eta ez izan jarraia minus lau puntuan, minus lau izate eremuan dago. Esan dezakegu, funtzioa definituta dagoela minus infinitotik batea, zuzenian zeta minus lauen ere definituta dago, eta x bat denean funtzioaren balioa bi da, beraz baterako badago, x bat denean badago funtzioa, beraz hemen jarriko genuke tarte itxia, dakigunez batetik bira funtzioa ez dago definituta, ez da jarraia eta gaina hemen dago alako zulo bat, ez dakigun non dago funtzioa, tarte hortan, ez dago definituta. Eta bitik plus infinitora. Eta bin jarriko dugu tarte itxia zeta x bidenean funtzioaren balioa da bi. Hau izango litzateke eremua. Eta ibiltartea imagina, bueno, izango litzake, fijatu zaitezte, i ardatzean bakarrik, i negatiboa denean funtzioa ez dago irudikatuta, beraz, 0 hasten da, iristen da bateraino, batetik bira funtzioa ez dago definituta, hemen daukau zulo bat, eta bitik plus infinitora ere definituta egongo da. Ikus dezagun guain muturretan nola dan. X, ebarkatu i0 denean, tarte irikia da, zeta ez da iristen 0-raino, i
bat denean funtzioa definituta dago, beraz, hemen tarte itxia jarriko genuke, eta I bi denean funtzioa ere definituta dago, beraz hemen jarriko genuke tarte itxia eta hemen tarte irekia.